EH Bilduren proiektua jendearen jendearen ongizatea hobetuko luken proiektu bakarra dela, ez, benetako ezkerreko proiektua ba dela eta bai nazionala, eta hori ezkerra aldean batez ere e, kontutan eukita e, herrietan e, e, media e, uneko amazortzidan dagoela, bai jende artea konbentzimenduz e, joan behar da, e, hautezkunde hauek irabaztera, arnaldotegik e, ordezkatzen duen irudia eh, ezker aldearen ona izango dela, eskeraldearen aldearen berpizte ekonomikorako eta langabizitasarekin langabizitasak murrizteko ona izango dela, eta bakarrik delako EH atxe Bildu Euskal Herrian eh, gure ongizatea eta eh, jendartaren ongi eh, obetuko hobetuko lukeni eh, eskaintza politikoa, eh, inor eh, alde batera utzi gabe, bai, eh, jatorria izan da edo dena delakoa.